Jauna, zure aurrean gatoz, eskuak zabalik bihotza irekia, arkaitza zara gure erregea, betidan eta betirako. Gure indarra auleta hutsak dira, zu gabe gure lanak ezerez, baina zure graziak egontzen gaituenean, hazi bakoitza bizia bihurtzen da. Zure grazia bere egiten dala gure jainkoa, sendotu gure eskuen lana. Zure sugidari garela, bai sendotu zuk eraikitzen duzuna. Gure baitan eta gure eskuz guk egiten dugun guztiak, isla bezala zure argia etengabe. Zalantzak eta minaren egunetan, bidea astun egia denean, Zure graziak gure arimak berritzen ditu, eta pizten du guregan zure maitasuna